Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Galderei erantzun baino lehen lehengo eskerrak emon konsejuai, personalki jokini, kirol zuzendaritzai bai, Realeko langile danei, niaz egunero ondizen teknikuei, bereziki Txema eta Bitxorri, eta bai jokalaritzai bai, ez? Ba, bueno, konfixantzio kioa delako niaz, eta tratu oso nahi zendelako, ez? Kaixo jagoa, seguru da, seguru nagoa, hau dela ez bizina etzen un eguna, ez dakit, Reala entenatzearen amets gaiztu bihurtu den, amaieran. Ez, amets gaiztu, ez, egisi da ba, ez da belaurten nahi nama modun, baina, bueno, lehenko guni naturaltasunez hartu nama modun, ba, azkenengo gunin bebai, ez? Peniaz, baina, bueno, kontzientizi bintzete, tranquil eta horiztak itxi. Nola izan ziren partidu osteko orduak edo atzoko eguna, nola gertatu zen dena? Bueno, azken baten bakizu gori zein dan, eta eguneroko harremana dukezunin, ba, bueno, ez da falta, ba, gure bueltasko moti, ez? Banak izen ja, ba, segurtik azkenengo partidu izango zala, eta, bueno, ba, atzo komunika ustien, eta, bueno, ba, triste, baina esatuten mogun, ba, bueno, kontzentizi tranquil, ze, bueno, alegindanak indoguz, eta ezin izen da, eta, bueno, aurrera bitxu bidain. Lortzen duzu, kontxeluak hartutako era batzu. Bai, bai, lortzen dut, azkenin, nik uste konfixantzi mantendu da, azkenengo una arte, euren babesa azkenengo una arte, gaur be bai, eta, bueno, nik uste taldiego era txarren zauela, eta normala da aldaketa bat. Pertsonalki, zein izango litzateke hemen pasatutako denboraldi eta zertxo bai gehiago honen balantzea? Bueno, ba, igual batzuntzako gitsi zen da, benitzako ez, ez? Urte eta lau hilabete lehenengo entrenatzaile modun, aurretik arrobixen bebai eta lehenengo taldin bebai staff teknikun, eta, bueno, nik bizi zizoten atopera bizi zizot, nik uste esperientzio oso nahi zen dela, ies nik uste gauzak ondo urte bela, ez? Nahizta bukaera haino oso nahuki, eta urte negizia aziretik aldrebestu dala dana, ez? Baina, bueno, hamendik daro joetena da, ba, bueno, esperientzi bat nintzako oso importanti dana, eta bat ez beha, bueno, harreman batzuk eta kariño bat, ba, bizi guztireko mantenduko dena. Damurik bai? Ez, damurik ez, azkenin, eiot, ba, holan, pentsau izotelako, eta erabak isek ondo pentsau dute gondi, ez? Ba, bueno, konfundiduna seguru, gauzatutan, bestatutan asmago iot, ba, bueno, damurik ez dauketzen neu izena azkenengo egun arte. Eta zein izan da, momenturik onena, eta momenturik txarrena, horatzen dozein da, baina... Ez, momentu honena, ez dakit, asko gondi, ez, momentu hona pehi, ez, batez, bez, Lioneko eliminatorixi, edo ilusin joitzen dugu bai, ba, Madrid edo Bartzelona irabazti, edo Derbixe irabazti, bueno, momentu honak asko gondi. Eta txarrak, ba, bueno, nik uste da urten ja Rusian azizala gauzi aldere besten, eta momentu txarra bat izen zan, eta, bueno, ba, horren ondoren etorri dana beste izen hona. Uste duzu Krasnodarrekoak alako eragina izan duela, gero, denboraldian hola junen? Izen lehik ez, ez dakit karga bat izan da gutzako, palo hundi bat, eta ez dakit horri buelti motzaun edo ez, baina egisi da hortik aurrera gauzak ez dizela jun nahiko gendu modun. Jokalariekin agurtzeko aukera izango zenun, edo jokalariei agurtzeko aukera zer esan diezu? Bueno, bai, ona eurekin berroetan, eta bueno, hor barrun esaten dizen gauzak hor, hor gelditzen diez, baina, bueno, eskarrak amomitete hori bai, eta urte eta pikun bizizotena edo gaur bizizotena, bueno, hori nautzako gordetzeot eta oso aberatze izin da. Suposatzen dut, zuk ere uste duzula taldeak, dagoen egoeran baino, egoera hobean egoteko gaitasuna duela, eh? Bai, hori da danok pentsetzen dugune, baina ia demostretzen dan, ez? Uste dut, badagoela taldi gora hua egoteko, egoera zail baten ga, eta, bueno, esperantza guzti dukenik, bor, sinistotelako plantilla honengan, eta, bueno, ia, ba, bueno, hamendik denpora labur bat, ba, bueno, beste gora baten dagoen taldi. Gatorrenari ez dakit kontxeilu ematen emango zen nioke? Ez, kontxeilu konbiark ez da, seguru datorrena ondo preparautu datorrela, ilusinio danaz, eta, bueno, ia gauzak ondo jutako zen, hoxe bakarrik. Eta guain jarraitzaile moduan? Bueno, beti izin arraleko jarraitzaile eta baskidetoin bardin jarraitzuko dez, nik uste toin, bueno, gauza batzuk galtzitxua, zaino beste asko irabazi bebai, familiziaz egoteko denpura gisa bebai, gauzak beste erabatea ikusteko, buru ordenetako bebai, eta bat ez behar realai laguntzen jarraitzeko. Ezkerrik asko da noi, eta opa reala.